Bueno, eta berriz ere Baztandarren biltzarra eguna iritsi zaigu, aurten 73. edizioa dugu eta abanderatuak bertan merkatari elkartekoak dira eta beraiek irekiko dute desfilea joaldunen atzetik. Ikus dezagun. Bueno, eta hemen ditugu bertanekoak, zer modu zaudete gaur? Ongi, pues konten, oroitzea gutaz, pues konten, bai. Hore bat, desfilea erekitzea, Bai, pues niretako bai, kristoen horea, bai, eta pentsatzen du beraien dako ere, bai. Eta bueno, nola egin behar duzu, elkarbanatu behar dituzue banderak edo? Bai, pues zatikeka, pues hemen dugu, pues hemen batzuk zati bet, eta bertza, hola, txandatuz pixket. No, eta probatu dituzue lehenago, ze pixua omen dute. Inoiz, baina nago super konten, osean, bai. Ba, pila bat posten naiz, gozatu banderak eramateaz, desfilea erekitzeaz, ohore hontaz, eta segi denek herriai bizi ematen. Hoixe, bai, hemen erosi eta hemen bizi. Hoi da, mi esker. Kaixo laukote, zer moduz? Ongi. Badu karga honek? Unek? Bai. Bueno. Amaiur, zuek denak amaiurkoak zate? Bai. Bai. Eta desfile guztien zer zuk eraman behar duzu kartela? Ez lauak. Txandaka egin behar duzu, orden, eta banatu duzu egia bakoitzak ze zati eraman behar duen? Bai. Haize, oiniken orga ez da iritsi, baino kontatuko duzu zeren hain duzuen? Pues lehenoko bentako ostatuena. Lehenagoko bentako ostatuena, orden, bada jatekoa eta edatekoa? Bai. Bai? Pileka igual. Bueno. Eskatzen badut zerbait jateko edo edateko maindatate? Ez dakit. Inen dut proba igual, ingo dut proba? Bai. Bai? Bai. Bueno, pues ongi pastu eta banaie, ja edatekoa edo jatekoa badenan. Mil esker? Hori pintzeza. Egunon, gaur hortzegune? Ez dakit. Igendia gaur, igendia. Igendia, baino ez alda hortzegunetan hilia mozteko? Gaur, pues, de propina gaur. Gaur egun berexie delako. Ni bihar badut boda eta pues... Biezazu, ze ongi orden apaina utzi behar datzu. Hoxe eta bera. Eta fietzen zara pelukeruaz, kasu beharri igual moztiko datzu, Fietu barko. Orden pelukerua fietzekoa da? Fietzekoa, bai, beti fietzekoa. Ez duzu sekulen beharrik moztu? Egun den etzaitolakoik pastu, momenten zorik etzaitolakoik inoiz pastu. Bueno, nik uste dut,
kiskurrek eleante tuela, Arronpo egite kiskurre lehantia du, bai. eta orduan izin duzu gero herri guzi esperoan hilia mozteko. Banaka, bat bertzean gireti sartiko dire, bai. Bueno. Fietena dire sorik sartiko dire. Afietiko dire doike? Askiute bertze no bai gatia. No, eta bertze gise jateko eta edateko ere bada? Bai, así que este bauten on pastu denbora, ez bada pelukerin. Esperoen egoteko baduten on egon. Eso, gustatzen trago bat hartzen egin dire, bai. Zuk igual sobera tragoik ezartu, bertzela gero igual. Igual beharrimet moztikot bai, orden bai. Bueno, etzazule lan sobereikin ez omen data ona, Ez zigenetan ez da lan haunitzikin bar, deskanso pixketera hartu behar da. Minimoa eta jazta, nahikoa. Bueno, segi lanian, utziko datzut. Mila esker. Aio. Bueno, eta hemen harpatu dugu Baztandarren biltzarra arras ongi zautzen duen pertsona bat. Egunon, zer gize? Egunon, ongi, berua pasatzen, izugarrizko berua, baina, bueno, gogoekin. Bueno, zuendako Baztandarren biltzarra ez da gaur hasten. Ez, Baztandarren biltzarra ja, nire kasuen ja antolakuntzen ez nagola, laguntzen nagola, nire kasuen astiertian hasi zen. Bueno, ardurik igual ez, baina hortxe beti urtero eskubet botatzen. Bai. Zanozpaitere bazkaltzera gan naiz eta konturatu naiz oiz dela nire tokie. Arraro aiten da ez dela. Bai, ez zitzaiten gustatu, bueltatu nintzen sukeldera. Bueno, izu, seinale ona da, lanian zaudete, baina gustora ere, bai. Bai, arras gustora, talde polite, anitza eta giro polite. Ze ongi, bira, poste naiz. Eta orain hemen zaude desfileak usten, itzala garesti gaur naski, ez dakit ze espero duzun edo... Itzela doik arras garesti, ze berandu etorri gara eta iruzkitzen batzeko modu bakarra izan dugu. Eta espero, sobera ez luzatzea, zeren hemen iruzkide azpien luzein nintzaiko seguraski. Bueno, zorionez hemen hasieran zaudete, rekorridoan hasieran zauzte, orden aguantatuko da errexago behitien baino. Bai, ala espero dugu, hasieran patzen gara, ze gero sukeldera gambar dugulakoz. Baina, bai, hemen ordu bateko desfilea espero dugu ez gehiago. Bueno, arrasongi. Gozatu, ez datzegu denbora gehiago kenduko, gero lanera gan behar behituzue, eta ongi pasatu. Esker mila eta berdin. Mi esker. Zuri. Andria gize... Ez, guk ez du esatzen dut. Eta gizonak ostatu kerixuen. Venga, Barkatu, hemen ze pasten da katazkana izate? Ben, hau mozkortzarrunei pixka hartzen zazen du. No, zein baino, urekin zaude? Urekin dago? Urekin ez da mozkortzen? Urekin freskatu. Ai ama, eta zuek ere gizona freskatzen? Ez dute haitzen lan talan nahi dire eta ez dute batre haitzen. Neskatikoak, zaizate zuek? Garbitzen ez da bertzik hemen. Orduen gizonak zikitu eta zuek garbitu? Gizonak edantadan, egun guzi ostatuen. Ara, bueno, pues torde itzileunet eta ure edan eta freskatzeko. Zazte, jazerten duten. Karriko tut ordene lanera. Bai, hoxen. Eskertiko natzun. Vale, pues saiatuko naiz, a ber. Animo. Mil esker. Hemen bat dire ba, gizonak lanian? Torri, naski gizonak hemen dauden. Hemen emakumeak lanean, baina naski gizonak hemen. Egunon! Zer gize, ongi? Ongi ego.
Trampetan ez dute jokatzeko mekaben dioz. Trampetan! Trampetan, baina, Hola irabazi barra da, jope, hola da jo. Biezazu, baino lanera ez! Nola? Arropa gero nore garbitzen du! Garbitu gu ez dugu talentoi. Ez duzu talentoi, eta museko baizu talentua? Erez, baina, bueno, bilpin. Trampak. Hortan, pixke, Gibeleko horiek zaintzen datzete ozeiteute? Aquí no hay más. sartzen direiko, Ui, ama, lotxagabe deitu datzuten aski, Herri duten bakizuen, bideosa honditze. Hala da? Bai. Eta baizea postuen bat edo hemen? Apostu horra gainera, Ui, banaie. Egunon, aniztarrak, zer moduz? Ongi. Biek bakarrik hemen triste xamarra igual? Bai. Edo nekatu geldu zate ja aniztik? Ez. Zer du, karga hundie? Ez. Aixer duen. Bai. Bueno, nik uste dut, bai, aniz ongi patzen du, ez date konfunditu. Tratoria heldu zaigu hemen digibeletik, kontatiko duzu pixke bat zein duzuen aurtengoan? Ai ama, atzen du zaizue? Bat hiltzen dela eta ite dutela arropa beltza tintetu beltzez eta maten dutela ataulian persona bat hile eta baten dire maten bueltak. Ai ama, egizko hile ez da izin doike? Bueno, orai gango naiz kustera, aber, kontatu duzuena hala den edo sorpresa baten bat baden. Ze seguraski zein de sorpresa baten bat, oez? Beti bada, nizen beti bada sorpresa. Bueno, bi esker ongi pastu, eta aber norbait gehiago tortzen den zuei hemen konpainia itera. Ongi pasa, Jo. Egunon! Ze pastu de? Semi seme bakaiat hiltzaiko. Ai ama, bueno, sentitzen dute, eta orai zein biaize? Bai, hangoikoa konbendatut, are lagundikoako doike. Esperantza? Esperantza ez dakit, bakagature hil. Bai, ondokotako ez dakit bakarren bat arpatiko dugu. Ara, bakarra, semia? Semia bakarren eta doike hain nona zein jinkoa berondo nahi zuen eta arek emandu. Ala izin de, familia honekoa. Familia honekoa ez da, fede handikoa gara, fede handikoa eta... Orduen, familia hona, seguro. Ona bai, baina indonare bai, Eta guztizu, erriguzien hona duen gibeletik. Bueno, ez dakit, igual bromaitia susisko izin da, baina ez da doike lo egoin atzo parrandan atraia.
Ba, omen da, egen nahi du zaharre bat, baino ez, apesai eman du, azkeneko liadure eta ez. Orden apesare pastu eda. Zaldan apesa bera muskotu, Atx, hemen duzu apesa? Hemen da, gibelatan, bai, gaia zialdo gara bile. Bai, manai galditera, orduen konfirmetu duen, eta aizue, animo honitz eta pesarka da hundi bat, Esker mile. Mesasariek agizue, mesasariek. Bai, oaintxe main dugu apesai. Bale, ez apesai, ez posega solo giztu niri man. Vale. Tori. Esker mile. Egunon, lan itia tokatu zaitzu gau? Bai, egun tristia riendako olako gaztia eta hiltzaigu, bai. Gaixoa erranda seme bakarra eta ure galdu. Bai, hori zerbaiteatik da, ziren sobera fededuna noski familia, ez dakit. Ala ezote ziren zalantza duzu? Angoikoa bertzela olako gaztia eramitia ez da normala ez. Bai. Nik errezatuko. Hola, errezazazu jainkoak bere ondoan hartzen duen, baina nik inbarra dut galdera derrigor familiko egin diet eta konfirmetu izu, hile dela eta ez siestan dela atzo parrandan atrata. Bueno, oi, etzazula, jaingoiko gerrandean eri, bai ez. Orden konfirmetu eda. Bale. Bakizu gaztiak nolakoa diren eta batzuten sustuak ere ematen duzte, Bueno, mugitzen joko di berriz eta, Orden ongi konfirmetu egin. Ba. Bale, orden zuk lana eta sosa etxera. Hoxe, sosa betire, behar da, nire lan gogorra dut eta behar dut. Izerdie pileka baietz. Bai, hor da, kaja bat, zuek ere nahi baduzue bota. Oaintxe pastiko gara, bale? Bale, esker mile. Etzazule lan soberekin ez omen data ona, Ez, tranquil, gero bazkaltza joan naiz. Erarte. Aizue, karga badu? Bueno, pixke bai. Bai. Hora izan baize, bueltain baize? Zait? Aguantatiko teizue goiz guziunekin. Bai. Bueno, animo, Egunon Berroeta, zer moduz? Ongi zate? Bai. Aizu, hemen bueltaka diren hauek, zer dire? Motuak eta bizikletak. Motuak eta bizikletak, baina zertuze, Berrotako moto eta bizikleta guztiek unet karriek? Ez, denak ez. Bakarren bat utzi duzean? Bai. Orduan bakarren bat aire Berrotan bueltaka oinokoan? Bai. Eta zuk bide guztien gambar duzu hau? Igual, ez dakit. Ez du karga hundie? Ez. Eta organ gibeleko aldian, zer dire, motoak eta bizikleta bakarrik edo zeren nahi duzu, kontatu. Pelukeriena, lehenagoko pelukerie. Pelukeri, eta zegaten ziren motuan pelukerire? Bai,
Edo bizikletan. Orduen, berrotan bazinuten pelukerie. Bai. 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 Eta orai ez duzu, Ez. Igual norbaitek ereki barko du pelukeria orain. Bueno. Aber norbait animetzen den. Bai. Bueno, pues banaie, ja ze pelukeri klase duzuen hor gibel hortan. Ale. Aio. Ongi pastu? Egunon! Zer gise? Ni, arron tranquil. Bai, ez du berua maten horrek? Bai, maten du. Baina, bueno, haidire modernizatzen eta orain geroz da gutiago. Bai. Bizket erretzen du hilia, baina. Bai. Aizu da, bueno, nik gaur justo patu dut painelu, Baina, baduzu haunitz hemen jende haunitz esperuan? Orduzketa, badire bodak eta badire gauzak eta jende esperoak gabaia aserre dire, baina. Bueno, baina, inen duzu, Orden ni hor, patzeman naiz lerruan, edo behar da numero hartu? Bai, lisetu nahi bezu togak inen dute, toga. Ah, bueno, inen dut. Nik hau kenduko dut, ez dut ileluzia, Orden nahi ze inen duzu, 12 kaldera inen dugu. 12 kaldera, bale. Eta orden, 12etan tortzeman naiz, nahiko. 12etako libretiko gara. Bale, galdin behar dit, aber, zeinen azkena portxekaso ere? Ui, zu, sekadoria eta iduzke dena batien ez dakit nik, Ez da berena, baina, bueno, nago prestatue. Bueno. Aize pasten dire orduekola. Kalaka batean gainera. Eta hemen motoak eta bizikletak eta denak bueltaka dire, ez ote diren despeinatiko. Berriz ere buelta. Oida, heldu dire pelukerire gainera. Bai, zemendik atrata motoan abietzen badire, gero buelta inbarkote berriz. Buelta oinez. Bueno, ba gero, aber, kusten datzuten ja hilia ongi dagola, Eskermile. Vale, eskermila unit. Egunon, zuek zate hemen esperuan pelukeriko? Gaude, baina arandakute ordu erdi bat esperatu behar dugula, eta ez da, eta aurrekin eta gaude ez da norainen dugu. Eta denak esperuan zate pasteko? Bai, esperoan dena, baina ez dira mugitzen. Hala, eta azkena zein da? Azkena zu! Vale, orden, bueno, niri erran naute 12etan tortzeko, nik aldin dut, eta 12etan tortzeko. Zara orduetan benpien. Ah, bai. Ez dire puntualak orduen. Batre. Claro, eta denak batian torri izate eta hola izaten da. Martatik hemen esperoan gaude, baina ala. Ai, ama, orduen, 10etaik hemen esperuan, hor bada kriston jende pile, eta 2 pelukera bakarrik. Oide. Oide kontu, Jitxiara hemen bajatu gara Elizendoraino, baina... A ber, martxa... Pelukera falta. Hala, eta gaina aurrekin torri gara, eta erran dugu, a ber, moitzeko pixke, baina... Eta aurrek ere horraiztatu beharrak. Pixke, dinen uzetu dute goto, arron bihartu etortzen. Aski polite duzu hilia, baiet? Baina moztu barra dugu. Eta zertza uste, aspertuek esperuan? Claro. Gregori eta teriz ezkin muitzen gure. Ara. Bai, lanian nahi dire fuerte, Ez dakit. Bai, ni horre hona iztakusitu eta lanian nahi dire fuerte. Meiretziak abertziten aldugu, eta bueno, hor txiren gaude. Bueno, pues haizue, animo eta nik gero torko naiz eta azkenan gibeleti patiko naiz, bale? Bai, baina badire jende esperan motoak intel direnak ere. Ai, ama. Bai, oiek igual horreztatzen aiziakin. Akaso izine, bai. Bai. Bueno, haizue, gero torriko naiz, hala? Mi esker? Tokie. Venga, mil esker. Egunon! Uepa, kasu! Zuek esperuan? Bai, hemen gaude esperoan. Esperoan, pelukeroak kontatzen dako peinaduek behar dutela nahiko den... Eta hemen zauzte esperuan? Noiztik zauzte esperuan? Zetik, goizetik, baino... Oi, maztekiek ere denak esperuan ziren, eta zuek ere, orden, ez dire batre puntuala pelukeroak? Ez, ertatzute ordu eta ero, oten zara orduek hemen esperoa. Bueno, baina entretenitu izauzte bai zerrebiste, Berdin, baino, ja... Gaten dugu denbora dezete eta revista hau da nahiko zarra da eta... Igual bi aldiz lehitu duzuta dena? Bai, hau nitzaldiz lehitu dugu ya. Aixe.
Bueno, pues a ber ez duzuen egun guzi esperoan egon behar, Erran mugitzeko, aro? Torri, abertzai diren hemen. Egunon, zeizat hemen? Hai diren, fabriken igeltsuen zerbait ere, aber, fundamentu iten hauten. Zure fabrike da? Bai, niri, ha? Eta bertzea lanean? Bertzeak lanean, bueno, lanean edo, ez dakit. Hau duten kargatu, baino, ez dakit, ez dakit euskeraz, gailegot, nik ez dakit zetako hostia kontratatu nuen. No, eta ez duzu hemengo baten bat patzenal? Ez duzu hemengo baten bat ola euskaldune patzenal? Ez baitu da, fundamentu gehiena duena da. Ara, eta orden bertze zer dute, fundamentu gutiago? Gutiago, aixe gutiago. Zaude, patu aut ordena gainortan. Bai, segi, intzazu lano. Patu ordena. Aulo, empezó falta más gente, Así no sale la función, Así no sale la función. Egunon, hemen harpatzen datzuz lantalan. Hemen txenai gara. Izerdi uretan. Uretan, hemen fabriken beti beroa dugu eta igueltxoak inin bartu gauze familia trabar dugu aitzinera. Eta nausik ez datzue freskatzko deuspatzen hemen? Nausi ez zaiku agertzen ere, hemen agertzen zaigune da Don Leandro. Ara, eta Don Leandrok zeizeten du lan gorraiteko zuendako? Denbora galazi. Ara. Errosarioak entortzen zaiku eta hemen bakizu apezenetik hasi egin bat. Hoi ere egin behar? Bai, gola isiene gara hemen txen masain batzuk eta utzi idortzera eta hemen txen, pues lantalan. Bueno, akaso Rosarioa errezatute jainko ere lanera torko da? Bai, aber agertzen zaikun, aber. Bueno, haizu, bada ezpada errezatzen segi. Zuk biletzen baizu abisetu eta baizun eta tortzeko, Bale, nik oraik galdinen diot, nola erranduzu, Don Leandro. Leandro. Bai. Galdinen diot portxe kasora. Galetxizu. A ber, zato bagazi. Don Leandroi galditera. Egun non daizule, Don Leandro? Agur Maria, graziaz betea jauna dago zuekin. Bedeinkatoa zara zu Andre guztien artean, eta bedeinkatoa zure sabeleko fruitua Jesus. Jangoikoaren ama. Hau izerdie! Hoi dena atxartu behar da, Agur Maria, graziaz betea jauna dago zuekin. Bedeinkatoa zara zu Andre guztien artean, eta bedeinkatoa zure sabeleko fruitua Jesus.
Aintzait! Miniten du? Pixket. Bai, Bai, pixket, bai. Ez ote da pixke zakarra. Bai, pixket sobera. Eta zer zauzte, kastietuek? Bai. Eta hola egon behar duzu? Egun guzie? Bueno, Edo berak manatu arte? berak manatu arte. Ostras, ni igual ere kendigo naiz, igual akaso nik ere hartiko dut kaska bat eta ez dut nahi, Bai, por si acaso. Iozue kaso don Leandroi, Bai, bai. Atza hartu gabe dena, hola segido horretan baitu. Bai, betzenaz bronka. Jo, bai, bronka bakarrik ez? Oi, kaska. Bai, hori bai, Bai, gero atrako zaizu txitxona. Ja. Ai, ama. Bueno, segi, japatzen zaizuela peza. Segi. Hemen heldu dira azpilkuetarrak. Egun hona azpilkuetarrak zer gise? Ongi. Ongi? Bai. Ez du bero sobera iten? Bai, pire ba bero. Pile bat, eta karri duzu zerbait ere freskatzeko edo? Bueno, bolsen azpien kartzen ditugu botilek eta jateko gozek. Hemen badago sarie! Eta zein duzue... Guazen aitzinet, mugitu. Zein duzue karrozan, aber? Jostia. Jostia, zuek badakizu josten? Josten ez baino gantxillo bai. Biezazu. Orduan, banaie, zukuti? Badut makina bat. Bueno, makinak aizeiten du bakarrik orduen. Ez dut ibiltzen. Ara! Bueno, pues banaiek ustera ni aber erakusten hauten. Badakigu joste, baina bertzatzuk ez. Eta? Gantxillo, punto eta... Eta josten jakinte hemen aitzinean patu atzet eta ez gibelian? Ni bakarrik egiten gantxillo, orduen orduen hemen aitzinean. Batzuk gantxillo, bertzatzuk punto eta holako gauzik. Orduen, banaiek ustera, aber. Aber nola diren josten. Aber gantxillo edo ere iten duten. Iten dute ez dute iten? Ez, karrozen bakarrik josi. Gero guk egiten dugu gantxillo eta punto. Vale, ederki, pues banaiek ustera. Bai, aio, ongi pastu! Egunon, biste ona bihar da? Bai, josten ibiltzeko gut ikusten baizu gaizki. Ez duzu antijoik ibiltzen? Galdotuz, bibian. Ara, eta orduen nola ibiltzen zara? Bueno, ez dut sobera ongi josiko gaur naski. Gaur ez da, ez niretako. Beruak ere ez du laguntzen? Ez, tamen karroa mugimendu ere ez da sobera erresa. Hore, makurre igual atrako zaizkitzu gauzek? Bai, bueno, aprendize garagoa, ez izaiko gaundit eskatu ere. Bueno, orduen, baizu ez erik esi haun nitz baduzu ikesteko? Ikasten gaude oraingoz. Bueno, haun nitz ikesik ere igual pastiko nahi zaberze ikesi duzen kustera, Ongi. Vale, ongi pastu. Egunon neskak, badu karga mailak? Bai. Zuek, aitzentzate josten zuek ere bai? Bai, bueno, egiten dugu patronak patu dutelan, eta gero izkilinekin patu, eta gero moztu, gero beraiek josteko bere. Orduen baduzu bakotxak zuen lana. Batzuk patrona, gero moztu. Hoize, bai, badugu ekipo bat ja ineola. Eta jostunek trebiak zate orduen. Bai, bueno. Edo ikesten? Ikesten, bai, da eskola bat berez, gara ikesten denak. Así que... Orduen zuek ikesten izaten, eta irakaslean ordu zuen? Bueno, irakaslea... Beharra igual,
Bai, bueno, ez dago barnean, badakite arrasongi josten beraiek, osea que... Torkusten dut. Beraiek mandatzen dakuten nola egin gauzek. Eta zuek formal, kasuin. Bai. Bueno, berra honitzik esten duzuen, eta ongi pastu, animo mailakin. Esker mile. Eta hemen heldu dire ratzuarrak, egunon, zer moduz? Ongi. Ongi, kuadrilen heldu zate hemen zuen herrien izena eramate? Bai. Bai, eta atzian ere kuadrilla ederra heldu de? Bai, hauni, handie. Haundie. Eta zein duzu, zein izan da zuen aurteko karrozan gaia? Gorramendin egozen gerra eta soldaduek eta dago medikuek. Eta gaten dire Gorramendire Elvis kontzertu emate. Bada kontzertue! Elvis Presley. Ostras, bada kontzertue! Guazen! Mil esker, ongi pastu? Mil esker. Kaixo, zer moduz? Ogitazu! Hau lujua! Bai, Elvis berare hemen erratzen Gorramendin etorri. Sorpresa gure soldaden dako. Ah, zuek harrie da gainera. Ez! Bera agertu de, guk ez dugu daitu, bera agertu de, eta agertu de base militarrera, eta gainera torri zaizkigu herritarrak ere bai, esket, ahotsa zabaldu de hortik barra heldu zera zerbait berixi, eta... Ikeragarri hau, ikeragarri ongi. Elvisek jakitia Gorramendin ondagon, eta bere gizetortzia. Bai, madiet ere, eso da madiet gaur deskanso pixket, jake Elvis heldu zuen ez da edonolako artista, eta madiet deskanso, eta gaur indugu lan hori zegun hogeta, madiet pixket deskansoa. Bueno, izate berriz firme, Bai. Nire bai, ostras! Makina bateko biala! Bai. Firme, super firme. Bai, baina gaur libre. Bueno, ahora izten bat. Izten bat bakarri? Elvisen kontzertu biztartean, gero ya... Ah, bueno, gerokoak. Gero indartugu berriz, berrariketa, baina, bueno, inetu. Baina hau ere da entrenamiento gisekoa, ez? Bai, bueno, entrenamiento gisekoa. Normalen olak xuixen, eta orai Elvisekin gerri ere mugitzen. Bai, aretu naiz, batzuk baute errontzie. Bai, eta mugitzen da, Da mugitzen dute batzuk, bai. Ez du, erdoil soinu ikiten. Bertze batzuk garrun kukue dire, Kasu, hemen dantzan heldu dire, eh? Bai, jende animetu dago, Eta botil horietan ure gateute o libre da edo zer gauze gatea? Bueno, nik badaki, baina ite dut ez dakitela bezala. Ah, bale, ure da. Bai. Hori errain du ure dela. Ure dela edo, bueno, bai, nik ere edaten baitut, ez zago. Ah, bale. Bueno, a ver, ni naiz baseko jefia, baina... Claro. Bai, baina... Jendea mantentzeko ongi behar duzu, ere bai. Konten behar duzu, bai. Eta gainera hor ikusten dut bat, eskopetakin nahola, urekin kasu maten aldu, eh? Nonda ez eskopetakin? Ez? Hor! Estetu, Bai! Ostras, ai ama! Eta hemen zepastu de... Min behatu. Hemen eskot soldadoa minertu du. Bazuen adarkada bat, Gorramendiko zezen batek mana, eta bazuen bidirekzionala. Orduen, alde batera eta bertzera. Ostra, adar kuriosua! Besteaz izan unidirekzionala. Eta izan da bidirekzionala, baino mandiogu zera pixket, kure pixket, eta jauz ez du ja. Orduen... Alta mandetak. Alta, bai. Astion baja ziren orai alta, eta hemen sartu datzu erremedioa. Medizine. Hemen erremedioa dago. Maina puxe bado, maina. Ah, oidu, kaso itia. Amerikano zen aizu. Hemen gateko, etzanta gateko. Claro, horren gati dudena. Pues sentitzen dut jarpatu datzute oinez gamarko izu.
Bai. Bueno, aio, Gero, aber dantzan kusten datzuten. Zemarkatu? Zenbat garren noduan eman barrute hau? Hau, denetan. Arrasongi, medikuntza ikasketak oso onak. No, eta hemen harpatu dut, Aitor antolakuntzakoa dugu. Zer moduz, Aitor? Ongi, arraso ongi, momentuz dena daie uste bezala, eta ongi, gaina denbora arrasona dugu. Bai, gainera, aurten ongi kontratatu duzu eguraldi, Bai, aurten, ginen ja, akordu bedia sinatu, bez lehenagotik, eta bai, arraso ongi. Ja, esperientziekin ja etzaizue atzen du kontratatzea eguraldia. Ez, azkenean ja, batugu ja urte batzu, ja, uriske egin zuela, eta bai, aurten behinpin utzeako lasaitasun hori badugu. Eta zer gisegan dire Baztanderren biltzarran aitzineko egun horiek, ze antolakuntza hasten da denbora bat lehenago? Bai, hoxe, hasten gana pixke lehenago, baina gero bai egi dela azkeneko hastia gehien bat elkartzen garela egunero, hor barrakonian, eta ongi, elkartzen gara, bakotxak badago komisio diferentetan, iten du bere lana, eta eretengo bilera bat, merenduet, eta komentatu gauzorokorrak ere. Lana bai, baina merenduek eta ere bai, ez? Bai, arras importantea da. Zein da, bat ez da ikusten bertzea gabe. Hoi da, bueno, eta gaur lan hain behar duzu, baina gero besta ere zerbait ingo duzu, ez? Bai, gero, bazkalduko dugu, eta gero, bertze guztia bezala, disfrutatzera bestapo dituntez. Bueno, mil esker, egiten duzuen lan guztiengatik, guri tartetxo bat eskaintzeagatik, eta arrasongi pastu! Bai, berdin, eskar mirez bai, torteagatik, eta hoxe. Eta segi bezala Baztanderren biltzarra urte luzez. Bai, hoxe, dudik gabe. Mil esker! Hemen nada. Egunon Arizkundarrak, zer moduz? Ongi, lauak heldu zate hau eramateko? Bai, eta bide guztien, zuk eraman behar duzu bide guztien? Ez, txandaka? Bai. Ui, kasu tratoriak igual ez duela frenatzen, Bai. Behiretzen duzu egibelat? Bai. Orduen, traktoria mugitzen bada zuek ere bai? Bai. Baina aitzinek bok ezpadire mugitzen, zeiten dugu? Gelditu. Gelditu, baina tratoria aldu balime da? Gelditzen da bera. Gelditzen da. Biarrik, ze pertsela, ze sustua ez? Igual lasterrin behar da? Bueno, eta hemen tratoria gelditu dela aprobetxatuz, kontatuko duzue zeren karro zaindu zuen aurten? Bai. Edo atzen du zaizue? Ez. Zein duzue?
Tren tokia gaten, oporretan. Izondotik Iruñera. Orden, oporretara gateko trena badugu gibel hortan? Bai. Ostras, ba nahi ebeiretzera ber Iruñeraino batean naizen oporretan. Vale. Bueno, mi esker ongi pastu eta segizuen bidea. Mi esker honitz. Jo. A ber, hemen arazoak badirela haitu dut. Ongi izaten hemen barnunten? Bai, ongi gara. Bagazi Irunera bidian. Irunera bazazte? Irunera bagazi. Oporretan? Oporretan, klaro. Ezkondu berria gara. Ai, bideze ongi zorionak! Eskermiles. Eta ezkon bidaia Irunera. Hoixe, bai. Irunera eta Irundik Parisera bagazi bai. Ai, l'amour. Ai, ze polite. Ze ongi. Eso eta ze ongi gaten altzatela hemendik ja trenean, Privilegio bada, bai. Bueno, eta parada Zumbilla. Ez, Zumbillara ez. Zumbilla ez, Irun, eta gero Paris. Eta gero Paris. Ai, bai, kasu. Zer? Ez, jazta. Ez, errandu zerbait ere baino ez. Ja, esango zen. Nahi perua dago bai, baina bueno. Bai. Ongi gaten dako eta... Baino zerbitzu ona, ez? Bada gerlari, badai gerrara. Ai, ama, hortaz dago kezkatue gaixoa, banaie bere gana gaizua. A ber. Abai, gaixoa. Gerrara omentzazi gaizua. Lauzko egitea tokatzen baitzait. Ara, eta familia zagurtzia gogorra, ez? Gogorra. Bere, guberite eginkoa nahi badu, bueltatiko nahi ezta. Bai, doike, bueltatiko zara? Espero dut, gerra urteatugu, Eta hasi dire, gerran Afrika aldean. Eta igual tokatiko zai frentera gatia. Tokatiko zai. Hoi gogorra da? Gogorra da. Dinkoa nahi badu berriz ere hemen egoin naiz. Bueno, espero dezagun jainkoak nahi izetea eta ongi tortzia bueltan, Mira unitz. Ez daiela sobera gogorra izan, Behintzat, alduzunean gozatu bidaia, bale? Mile, hala espero dut. Bueno, eta zuek ere bai, L'amour! Venga, bidaia bidaia! Egunon, ze izate hemen lantalan? Hau, zertako duzue? Ez eta hasti mintzatzeko ere. Aurren bertzelan inbaize? Ze usteun ba! Ai, gaizua! Eta izerdi orden gogotik? Izerdi, txiget, nondik. Bueno, baizu pañola buruen. Ziu, jaten izerdi botatzeko ere. Ai, ama. Miseraren bizio hau. Bai, ala da, gogorra orduen. Lotu lanera, redios! Bai, venga. Kene trabate! Bueno, a ber, aklara zaite, olotu lanera okentu trabati bi gauzek ezintutin batian. Ba, ez lotu, ez kenduko naiz trabatik. Venga! Ez da soldaduten ere hori gitzen.
Egunon Oronostarrak, zer moduz? Ongi. Ongi zate? Bai. Zer du, animaliko karga lurrian utzi duzule, Bai. Bai. Eta biek bakarrik zauzte hau eramateko? Bai. Bai. Zer du, karga hundi ezuk eraman duzu? Bai. Bai. Nondik karri duzu? Neraino karri duzuzuk? Bai. Bai. Aldatzen ari gara. Ah, bueno. Eta hola gelditzen zatelei deskanso. Claro, hola bai, hola posible da. Baina igual iduzkiten gelditzia sobera bero. Bueno, zuk baduzu boneta, badu itzal pixket. Baina zuk ez, zuk batre. Berua. Bai. Eta kontatuko datazue pixket, zeren hain duzuen aurten karroza? Edo igual lo bedut guztia? Zake. Bai, ez duzu kontatuko? Herriko etxea da. Herriko etxea. Eta herriko etxean zeiten da? Pues, adire, txukaldea, gero zerbitzatzen eta gauzatzen. Orduen zei dire, bazkaltzen edo gosaltzen edo zei dire? Denetik pixket. Bada jatekoan eretako? Ez! Ah, pues orduen igual ez nahi egibelat, Ez palimada ez jatekoik ez jatekoik igual ez naiz gango. Edo gango naiz portxakaso ere. Portxakaso. Bai, igual zerbait bada. Bai. Pues ba nahi, ber, ze badenan atzean. Ez egon denbora sobera iduzkien, bero aiduta. Bai. Eta ongi pastu? Bai, aio. Jo? Hemen bada bertze kartel bat. Egunon! Hau, hemen ez du horon ospatzen. Bertze kartel bat gehiago. Bai. Hau zer da, zuen karrozaren gaia? Bai. Eta zer da? Sinadurak eta batzarra inautek emakumeen beharra. Ez da emakumeik Bai da. edo sobera emakume bada? Ez da, emakumeen lehenbizko inautia dire iten hor, eta pues hau da kartela. Bazen orduen emakumeak ere sartzeko. Orduan, ez badut mozorrik ezin naiz gan? Ez dut uste. Ai, enaute utziko sartzen? Galdetu bat hau. Ingo dut proba? Bai. Bai? Bueno, proba ingo dugu, guazen? Aio! Aizara grabatzen ez da broma. Hemen bestara torri naiz, bira ze ongi, bada jatekoa, bada edatekoa, igual gelditzen naiz Oronozko karrozan, Zuekin superongi. Bai. Apaga luz, Mariluz! Apaga luz! Mariluz! Nik hauz beterra marratzut hemen, emakumeen beharra bai, baino gizonak alde batean eta emakumeak bertzean. Bai, gu ez gaude horren alde, guk beti tradizioan alde, orduen, hola erabaki da batzarra, baino gure partetik desadostasune eta da modu bet hoi erakustekoa. Eta batzarrera etzinetengan ezezkoa bozkatzeko? Bai. Hola egon gara jendia konbentzitzen ere ezezkoa bozkatzeko, baino, bakizu garai hauetan, denak modernoak naute izan eta baiezkoa traba. Igual, sobera moderno. Sobera moderno, hau zer da, bira orai. Bueno, baina gero gustora. Ai, ama, kasu. Hau ere moderno egi ez dote den. Gero horrek igual ingo datzue kontrola. Igual bai, hauetaz ez fietu, Ez, portxakaso ez. Baina, haizu, ongi pastu. Eskermile. Haizu, igual ligatu ere egiten duzu, zer? Bueno, igual bai, maztekiko egiteko adire hemen. Kusten, torri behartzuten. Bai. Torri behartzuten. Bai, hain naiz ja... Zeiretzen eta ongi. Etzinuten nahi baino orai kontesko zaudete. Karo. Bueno, zenbat gauzen dako bai. Claro. Bueno, pues orain utziko datzut, ze apaga luz, Mariluz, eta berze pasatzen den. Ongi pastu, Eskermile. Aio. Egunon. Buenos días. Buenos días. Zer moduz motuakin? Ongi, bien. Sí, y los jóvenes, bien. Bai, ongi, sí, bien.
porque yo sé las dos, ni bakit bien. Bakizu, biharrik, nila izerditzen hasi nintzen, Eta Andriak ere hemen, ze ongi? Andrea Geremen, también está aquí las mujeres. Yo hablo dos idiomas porque aquí están las dos, bien, daudemen. Bai, ez. Bai, si bien, aquí, hemen. Bai, sí, también. Vale, también. Oso elkarrizketa sakona. Yo soy alcalde, ni alkatea naiz. Yo soy alcalde, ni alkatea naiz. Bai. Ze bi maila iztente zuretako, Mila esker de gracias. Ostras, de nadas, de nadas. Vale, esto debe ser de nada pa' aquí. Egunon, hemen txaloka izaten horeia izate animoak maten? Kepai, amaiurkoa dela, okek amaiurkoak dire. Eta zein da kepa? Lehenbizkoa ezkerrekoa. Baina, bueno, animoak ez dire bakarrik kepandako izain, Talde guziei, merexute. Baina, berexiki... Baina kepai, bai. Berexiki kepai. Hemen sufritzen izate pixketi duzkien, freskagarrie baduzue, baina, bueno, animoak ez zaizkit akitzen, ez? Ez. Hoi beti egongo gara desfile guzia animatzen, hoi seguro. Herri guziei, ez batei bertze gehiago, denei igual. Oide, bueno, eta ez bakarrik persona batei denei igual. Ez du preferentzik, ez dugu, denei. Arrasongi. Bueno, eta geroko plana zein da? Bueno, besta pixke. Besta, bazkaldu eta, bueno, forga, hoxe, bai, gustera egon, bai. Bueno, arrasongi pastu eta itzaletik ibili. Bai, saiatuko gara. Ni esker. Arraioztarrak, zer gize zaudete? Ongi? Bai, etxaten ekatu ja? Ez. Zuk aski ongi gaten duzu arraiozko kartela, ez da lehenbiziko aldi gate izuna igual? Ez. Ez? Zenbat urtez ganduzu, hainbertze igual? Ez. Ez? Lehenbiziko aldi da? Bai. Ara, eta ezizko erran duzu. Bueno, ez du importa, baina denen artean gain duzu ez dala? Bai. Eta orain atxan baduzu bertze kartel bat, baina kontatiko datazue zeren hain duzuen orga? Aizkolegi... Aizkolegi horrek badu lana? Bai. Egon nazate aizkolegin? Ni ez, baina... Ni ere ez. Baina induzue. Aizkolegire ganbiarren karri duzu aizkolegi zuen gana. Bai. Ola izago igual. Bai. Bai, orden, eta zer dago, mendia handi bet induzue edo zein duzue? Mendia handik ez, etxia. Etxia? Horrek ez aldu lan handi, mendiek baino lan gehiago du, etxia itiak? Bai. Bai ez? Bai. Orden, gamarko dut kustera? Bai. Bai, politera merexi du? Bai. Orden, aurten arraioz txapeldun? Ez dakit. Akaso? Animeleko lan egin balin baduzu, akaso bai? Bueno, zuek saiatu zate, baiet. Irabazten baduzu ongi eta bertzela ere, bai. Baietz. Oberena da parte hartzea eta superimportantea ongi pastea, baietz. Bai. Pues, ongi pastu. Jo? Egunon, hau elegantzie. Bai, bueno, aizkolegiko jauntxoen lagune gara eta... Aizkolegiko jauntxoen lagunek zate. Eta torri dire une, torduen. Uda pasatze da, urtero bezala, eta dena aizkolegire. Ui, ama, eta langileak ere hemen. Hauek arraioztarrak, bai. Arraioztarra dire? Bueno, nire Pedro noen, anaiakin nauna eta arraiozen biziara. Orden eskambiak arraiozkoa, bai. Beire, zazu, bueno, orden herrikoi ere lan amaten zaie, Bai. Bueno, eta jardinekin ja, bueno, arraioz erdi hor dago jardin botanikoan, Ai, lantalan, ai, ama.
lana maindu jardinek ere bai. Bai, bueno, beraiek egiten. Bueno, baina zuek gozatzeko arrasongi, ez? Zuek egiten zate etorri, itzelian patu. Eta jazta, gu guztu jardin ukitzen. Eta eskatu zerbitzari etortzeko. Baina, musikari ere baduzue. Bai. Hore arraioztarra, musikari? Ez, Nafarroko bena karri dugu. Nafarroko berena. Bueno. Ba, aizue, gozatu, ez ibili sobera iduzkien, ez omen da ona azalandako, Bai, biharrik, bai. Eta, bueno, zer da, te bat hartzen aizate edo? Ja, bai, te bat, eta bertzea gizonak koñaka. Bueno, ba, aizue, ez konfunditu, batzuk tea eta koñaka ez nahasi, kalte ingo datzu eta, bueno, ongi pasa, hemen uzten datzuet, lasai. Egunon, jaun Andreak zer modu zaudete? Ongi gara, hementxe, bai? Zuek, ze oporretara etorri zate edo nola? Oporretara etorri gara, Don Pedro Zigan palaziora ikustera, gara bere gonbidatuak. Gonbidatu bereziak, ez? Bai, gonbidatu arras bereziak. Ni Inglaterratik etorri da. Inglaterratik zuzenean? Zuzenean Inglaterratik etorri da. Bueno, eta toki zoragarria izkolegi, ez? Arras pollute. Gainera, jakin dut, Nafarroko biolinista oberena duzuela, itzala ere zoragarria, jardina ere zoragarria gozatzeko. Jardin botaniko bat arras pollite, único en el mundo. Ah, bai? Bai. Orden igual, utziko dakute ikusten? Bai, nik uste baiet. Bira, hau da Don Eustaquio, hau da Don Pedron biologoa izan zena. Ah, beire. Bai. Orden Don Eustaquio galdetuko diot? Bai, galdetu diozue. Bale, bueno, mil esker, ez daitugu gehiago molestatuko eguzkiak kalte egiten baitio azalari. Bai. Eseri itzalean, bai? Etorri naiz eta han... Bai, ohitura falta. Ohitura falta. Bai, bueno, izue, gozatu. Mila esker. Zuei. Ale, gerarte. Dena ongi apuntatu duzue? Bai, hemen gaude. Pedro eta Dorotea etorri dira eta orduan horren berri ematen. Eta bakizu orain banan inbar ditugu denak imprimatu. Imprimatu eta gero banatu, ez? Bai, kristolana da, gainera hoi. Inbar duzu banan, batin, eta gero beste kopia eta kopia. Eta ez da itzile trabatu, ze trabatzen bali madire horrere berriz hasi behar da. Ja, profesionala gara. Bai, baina batzutan badakizu makina hauek dire kapritxosuak. Bai, baina bueno, elegante da, teknologia berri aurten erosi. Bueno, orden ez da trabatuko. Eta bueno, hau ere bai, irudi oberenak hartzeko. Bai, aurten erosi dugu kamara berrie, Don Pedro eta Doña Dorotean argazki ederrenak atratzeko. Neizu argazki bat atratzea? Eta, bai, baina berakin, hola ikusteko, bai, favorez. Hortxe, a ber, zoragarri, baina gero hau, ez jarri hemen, bale? O pribatua da gure artekoa, bale? Bai. Bueno, albistea eraman, Bueno, BBC News igual bai, baina hemen ez. Eramango dut, bai, mila eskerre, eta ez lan gehiegi egin, Bale, aio! A ver. Egunon, ze izate hemen? Egunon. Jardine mugitzen? Jardine, haude Pedro Zigan jardine. Bazaintzen, zein bardu. Eta ze lanak matentuen Pedro Zigak, Kriston lanak. Eta ze gotentzate, urte guzien unekin? Bai. Biek? Ordugu Eustaquio manatzen dakule, zerrin. Eustaquio da manatzen duena? Eustaquio manatzen daku biologa. Bai, papera unitz batu eskuten, seinale da unitz badakila. Bai, duzu bere galdin. Ah, bai? Galdinen diot? Bai. Biologoa arranduzu. Izen arranduzu nola? Eustaquio. Eustaquio. A ber, bueno, banaia, Eustaquio, biologo jauna. A ber, hemen zu omen zara manatzen duena. Zer da hemen iten diren lanak? Zeintzu dire? Bueno, aquí hacemos nuestro trabajo. ¡Hala, herderas! Yo vivo madrileña ni. Somos de Madrid. Ah, Eustaquio, madrileño? Vale, es que Pedro de Ziga. Bai. Eta Dorotea. Bai. Kanpokoa, bueno. Vale, ja. Ni kanpoan bizi dire, baina tarteka tortzen dire. Hemen. Ja. Eta orduen zuk iten duzu jardine zaindu. Bueno, zuk manatu.
Yo mandato, bai. Yo mandar. Ya, tú mandar. Tú mandar y los otros hacer. Sí, Pedro decía, y Dorotea mandaron a hacer el nuevo de Vértiz, Entonces, tenemos que hacer una plantación de lo que es el Vértiz, lo que era antes, y es un poco difícil porque... Ya, lan zaila eta gogorra, ez? Bai, sobre lana. Difícil y duro. Difícil y duro. Difícil pero y duro. Estos trabajan, pero no mucho tampoco, no somos trabajadores. No, zu igual ez, baina bertxeak igual izerdi uretan nahiko dire. Estuve 8 años en Inglaterra, biólogo, y claro, esta gente no sabe. Ja, bueno, baina hortako zaudezu erakusteko pa enseñar. Bai, ni solaste bai. Zu pa enseñar. Ni enseñar estos. Eta ikesten dute, aprenden. Poca cosa. No saben, no saben, mira, pues ya ves cómo está haciendo. ¡Felisa! ¡Ey! Ai! Bueno, baina borondatia badute, borondatia badute. Lanen gelditu gabe eta oin gustorek eziten. Oin gustorek eziten. Bete gaizki daudela. Ya está bien. Baina borondatia badute. Bueno, min gaude. No sabe hacer. Tienen voluntad. Argitu algo gaude. Esto hay que darles más de agua, hay que darles, no se hace, no. Tortzen dezakurren epordutik da dena badakite. Ja, haunek papera haunitz ezomentu. Mira. Ustez badaki, nestakit. Al revés, oi. El Quercus pubescens. Leiture planta honen indo. Bai. El Quercus. Africano. ¿Africano? Sí, africano. ¿Africano en Vértiz? Sí. Baño landarea. Hemos importado todo. Hemos importado, hemos puesto unas cosas especiales para que se produzca. Ya, berexiek. Al revés también. Bueno, pues zuk 8 años de biología, orain 8 años de euskera. Sí, tengo que aprender, sí, tengo que aprender, sí, vengo de Madrid porque Pedro me contrató en Madrid y tengo que aprender. Ikesiko izu zuk ere borondatia baizu, voluntad tienes. Sí, tengo voluntad, todo voluntad y con Pedro. Dena borondatia gizana. Todo amor dau, dena. Baina, bai, a las plantas le tiene un amor terrible. Pero, bai. Omutiko txarra ure lanian patu izu? Zu ere lanian aizana? Ara! Txikitik ikasar baitute. Txikitik ikasar dute, bai. Zaldera... Bueno, animo, Bai. Atxun zarro hori guztu zein inez hementxe? Ja, bai, bueno, ni ere banai ez, igual lanien patuko dut, eta portxakaso, nik euskara ikesten patu dut, nik okekin ni landarekin, mal, fatal, jo, i plantas mal. Nik landarekin gaizki. Bueno. Ikesi, horrez. Ikesi, bale, eta zuk ere euskara? Nahi duela inola badakien euskara. Ikesi izan doa, Cuando conviene. Cuando viene. Si le pones una botella de ardua, badaki bai zer den hori? Orden, arraioztarra emango du, solasean ardua. Ardue. Ara, heldu zazkio, me kauen lan. Oi, kasu. Nausiek. Egunon. Hau. Don Pedro. Unas palabras hitz batzuk. Bai. Eso es vascuence. Más o menos. Bai, hitz batzu, bai. Bai, eske gauze da hemen eustakiokin nahitu gara, baina ez omen daki euskera zongi. 8 años de biología eta errandiotorei 8 años de euskera. Katilo xamarra da. Bai, ala da. Bai, baina borondatia badu, Bai, borondatia badu. Borondatia patzen du, bai. Bai, eta jardine daukezu zoragarri. Sosa badut. Ja, sosakin aize. Hainbertzeien denetako lanian. Ja. Eta, bueno... Eta zuk manatu? Ni manatu. Aizeola. Gaina sortu nahi sortako, manatzeko. Bai. Ba, ez da erresa, ez omen da erresa manatzia, Netako bai. Bai, zuri bai, Bai, ni hortako, alu xamarrezi naiz. Ara, gaize atratzen zaizu. Naizue puro bat, otrago bat? Ez, tranquil, mil esker. Guk hemen, bakarrik, kusitut, eta invitatuek ere kusitut, eta kusitut prensa ere karri duzuela, eta xarmanki. Horai, etxe elegantia duzu, Bai. Zoragarri. Lana ondia ine, bai, lana ondia. Bai, bakarren batekin du, bai, lana. Gaztio fuerte daude. Bueno, Ongi segi. zure gonbidatuei ere errandiet ibili itzaletik, eguzkia ez omen da ona azalarentzat eta badakizu, Ongi de. Bueno, eta ongi pasatu. Eskar mi Ainara. Venga, aio.
Astubiko urdendeia. Egunon, zaizat hemen lantalan, ez? Hemetxe guardak vigiletzen zema zerri sartzen dituzten bertizko parkean. Ai, ama, Ilegal xamar dabiltze bat gehiago sartzen nahi dire eta saiatzen dire. kontrolatzen nahi gara. Hemen bada beti jaleo alde guztietai. Bai. Beti. Orden animeleko lanpile izaten duzu, Pile bat, urtero jaleo berdin eta lan pile da, bai. Eta urtero berdin, eta urtero jende berdinekin? Alde batetik baserritarrak, eta bertzetik etxeko familiek denak kejan. Ai, ama. Denak kejan. Eta zuek aguantatu bar. Aguantatu bar. Hor uiukei de bat, Uiukei dire, bai. Gambarko izu, zerbait ere... Negoziatzen nahi gara eta gauza nahiko komplikatu dago. Zail dago. Bai, bueno. Gu badez bada, hemendik urrunduko gara, ze bakarrematek igual makilekin maindaku. Igual, hemen gauza bero eta tenso dago. Bai, bueno, animo, animo. Iruritarrak! Zer du, animeleko karga bien artean gateko? Bai. Eta txandak ere ingotuzu, ez? Bai. Zer bat horri izate denak hemen? Hau dena gateko? Pile, hainbertze. Hainbertze? Iruiteko gazte guziek? Bai. Gaztiak ez, denak ez egin baina. Orduen, denak hemen balima ezate horga gibelian ez da inor? Bai, haundiek, dantzatzen. Haundiek, dantzatzen? Bai, gaztiak. A ber, kontatu. Zein duzu ez erena induzue horga? Ardiekin gauzet lotute. Bai, ardiei lemin mozten diete larro eta gero ingo dute zerbait. Arropa. Ostras, baino, olako beruakin, arropa patzeko artiliakin berua, ez? Neguko, claro. Karritu ze ardiek? Bai, daude gibelian kusiko duzu. Bai, zema karritu ze, hainbertze? 4 edo 6. 4 edo 6. Lehenbiziko postu. Irabazi behar duzue? Orden aurten irurita txapeldun? Ui, pues banai ikustera gibeleko aldean. Dudik gabe gainera. Ongi pastu, Irurita herri polita. Mira, la gente está subiendo por ahí. Podemos cruzar. Torri. Hau, super eroso da, Erosoa da? Bai. Bai, siesta induzu? Bueno, ez, berua igual. Bai. Artiliak maten du berua edo ongi dago hor? Ongi dago. Ongi, bai. Bueno, batez ere, itzalian sartzen zarelaik ongi eta eramaten datzute. Bai. Hau ez da lujo bat. Ez. Bueno, banai orai gibela eta ber, ardiek ba omen dire eta ber kustentuzten, zenbat karritu zen kustera. Bai. Gogorra da, hau bulketzen ibiltzea? Keba, badugu manta bat ere bai patzeko. Bueno, eta neskatiko harine duzu hemen. Aixe egiten duzu. Bueno, animo, ezin lan sobera, Mila esker. Aio!
Egunon, aizate lanian fuerte? Baina, zerbait. Bai, hau mugitzeak karra izin du, ez? Bai, naizula ondo. Bueno, ni pixkete, lagunduko, baina pixkete. Makurtu, egiten dugu kanbi orduen. Txantxatu tardi, ni opaito ardi eta zu lagundu. Eta orduan zuek ziten duzen, mugitu bakarrik? Ba, eta moztu. Eta moztu ere bai? Bai. Orduan bada lana pilekamen. Hau xerki bada. Ez dakitzen sekulen? Ez. Bueno. Bai, ze utziko datzegu lanian hemen. Bertzena, aiztotzen maiti ardi. Bai, karo, ez. Utziko datzegu. Hala, animo lanakin. Eskemile. Egunon, zaizat hemen? Hemen artila garbitzen. Eta nola iten duzu, Pues, urian pastola pixket, eskurritu eta golpe batzu man. Eta gero idortzera utzi o nola ite ize? Idortu jaiten da bertzeto gibetian. Zeran gibelotan? Hango etxortan, tenero horietan, hortxo. Zuek hemen garbitu eta gero animatu? Garbitu, atxe jaiten da bertze gainerakoa. Bale, orduen bagaz ikustera aber nola idortzen den. Pues, elegante. Ezin lan sobera, Ja, bai, ez gara nekatu barrerez. Ale, gero arte! Naski hemen nahi diren idortzen. Egunon, zeizat hemen idortzen? Artilea idortzen? Bai, bitxe bai. Eta nola iten da? Eta hemen jatortzen da pixke sekoa porkuzten da momentuet. Bai. Eta bai, pasten du hemendi eta iten da eskurritu pixke eta botatzen da sekadera. Beire. Eta hemen artilea atratzen nahi zara. Eta egun guzien manibela iman taman. Mira, urten eskue. Inbarko duzu tartekan besoa. Oi ba, besoa aldatu bertzela. Ez. Eta etzaizu nekatzen besoa? Eta nekatzen. Ine dagoia. Klaro. Egunero gauze bera, ez? Ja, bueno, justut hemen, bakotxak baduzuela zuen lana, ez? Bai. Bazate kuadril bete hemen lanian, Zamarko gara. Sosa inbar da, unekin sosa iten da. Saltze, koltsonak eta bero. Tan josten nahi dire, manaiek ikusten, a ber. Zer dire iten? Oie, galtzerdiek, kamisak. Zapinua gaurko, perfecto, banai orai. Claro, Gibelian koltsonak. Eta Gibelian koltsonak? Banai, negozioa nahi duzu. Egunon, hemen aizate lantalan. Eta ze aizate egiten, hemen erran haute, gero saltzen tuzuela gauzek, eta ze aizate? Bueno, ni adibidez, bai? Olako horratera den ariakin, bai? Lastiko bat egiten. Beire? Mantxo, bai. Pazientzie behar. Gainera ongi egiteko eskuz egineko gauza. Gainera gaizki atratzen bada, desin behar da eta berriz ere hasi? Horrela. Bueno, gusten dut, freskagarriek ere batu zuela hemen. Bai, a ber, ok egiten baduten eskago misolaz. Bai. Zuek, ezkeda konzentratuk baitauzi, bai ez? Arron konzentratuk. Irri iten du baino. Beti lantalan? Du beti lantalan. Bai. Orden, hauek eskuten ez duzuelaik ere? Beti lanean, bai. Bai, ez duzu egun betere libre hartzen? Ez. Zazpi egun. Ama, orainko gaztiek erten duten bezala, 24 zazpi? 24 zazpi. Ama, zuek ere hortan modernizatu zate baiet. Bai.
Bai, gu beti. Baina, igual eskatu barko duzu, egun bet libre edo deskantsatzeko? Garai horietan etzagon, etzagon egun libreik. Ja, bueno, baina eskatzeagatik, ez? Eskatzeagatik iskatzalda. Ze bertzela gero eskumuturreko mine eta olako gauzeko, eta agujetak eta atratzen dire, ez? Bai. Bueno, igual medikue baduzu hemen, hola, ez? Badugu medikue, bertzaldian. Ah, bueno, bale. Bale, bai. Errandatate koltsonak ere iten duzuela? Bai, kontxorak ere bai. Eta gero saldu? Saldu ere bai, eta ropa ere bai. Merketa ona, lau pestetan. Lau pestetan? Justu nik koltsona eta arropa erosi beharra, igual oraintxe da nire momentue. Mantxikita. Non da? Hemen dago mantxikita. Hemen gibelean. Mantxikita. Pues oraintxe galdinen dio, eta berze baduen niretako. Segi lanean, eta tarteka deskanso bat eta tragoizka bat ere hartu, Bai. Egunon! Ni koltson bat behar dut. Ez duzu koltsonik niretako? Baina koltsonak iten duzu, ez? Txain zaude, urbildu bar naiz. Koltsonak iten duzu, ez? Egara. Bale, errandatate iten duzuela arropa eta koltsona. Eta nik justu behar dut. Koltsona eta... Pues mira, bilatzen bat, haze hona. Probatu. Hau, zuekin edire? Bai. Probatzen alda? A ber, probatu behar dut. Probatu. Ona da koltsona? Oi, gainetik pastu dire. Probatu. A ber, Ai! Boa! Zuri erosi bardatzut? Bai. Bai? Baina, karo, nik bat probleman nik ez dakit kontatzen. Bueno, mira. Orden jefiai. Hau de nausie? Nausie. Ez da nausie? Bueno, orduen, eramango dut koltsona, baino pagatu gabe. Ez. Ah, ez? Zenbat pagatzen zu? A ber, galdi nahi dut, zema balio duen? Ez, zenbat nahi zu pagatu? Lau pesta. Koltsonik gabe, berriz ere. Gartzaindarrak hemen! Zer gise, ongi? Bai, denen artean gaten duzu herriko kartela? Bai. Nor karri du neraino? Nik. Ui! Txandak hain behar duzu, Bai. Aizue, gartzainek hainbertze aldiz irabazi du, aurten berriz ere irabaziko du? Bai! Baina irurita galduko du. Ara! Ui! Irurita galduko du, kasu, gartzaindarrak badakite, Kasu. Oi, gero kusi barko dugu, ez dala? Bai. Baina gartzainek irabazi? Bai, seguro irabazi? Orden, gorai kontatiko dakuzu, zeren karro zain duzuen, zeren orga induzuen? Kontrabandistak. Kontrabandistak? Gartzainen badire kontrabandistak? Ez kontrabando. Bai, baina badire kontrabandistak gartzainen? Bai. Pileka igual. Hor dire? Bai, eta ze pasten dute kontrabandoan badakizue? Edo hori sekretua da? Pues pasten dute kontrabanda, pasten dute paketiak frantzitik unet. Ara, frantzitik unet. Dirue eta saltzen duzte eta gero, pues, lortzen dute. Eta hori lortzen dute saltzea eta atratzen dute dirue, haunitz edo gutxi? Haunitz. Haunitz? Bastante?
hor mozkor bat airian. Mozkor bat ere bada? Mozkorrak orden fundamento gorrik ez duingo. Eta poliziek ere daude bizikletan. Poliziek ez dakit nik ordengan nahi duten, Onak izin dire doike, Bueno, teteruak. Ai, ama. Esklaboak eta denete ditan. Ui, pues banaiek ustera aber ze baden gibel hortan, ja kontrabandoan hasten naizen ni ere bai. Vale. Bueno, ongi pastu, aio! Zuei, aio! Hemen bada bertze kartel bat, unek ere karga izin du. Bai, handitz. Bai, aitu zate lanean fuerte hor gaiteko? Bai. Eta zenbat egunetan egon zate lanean? Aste bat. Aste bat? Eta aste bat ezin duzu edena? Bai. Ui, ama. Bueno, pues kusi bat dut aste batez zenbat gau zintu zuen. Bai. Erran haute badirela kontrabandistak, poliziek, mozkor bat ere ba omen da. Bai. Oide, egia da? Bi asto ere bat dire. Bi asto ere bat dire, ui, ama, manaiek ustera. Bai. A ber, polite da, Bai, erran dute irabazi behar duela gartzainek. Ez dakit? Izeten alda. Intentzioa bai, ez? Bai. Bueno, arras ongi, pues ongi pastu eta sartu itzelera beru aiten duela hemen iduzkien. Bai, berdin. Aio! Hemen badago ultramarinos bat. Egunon! Hemen zer bada, zer baduzu esaltzeko edo nola da hau? Hemen badu Espainiako produktue. Espainiako produktue? Espainiako produktu nazionala badugu. Ikeragarrie! Ikeragarrie, badugu sagarra, badugu patata, kalabazine, Cácereseko lentejak, arras goixoak usein du. Bai! Sumetzen da? Sumetzen da. Ai ama, hau ez dakusten baino kasu. Badugu ere kolonia. Hauek ere zuena dire, saltzeko dire bi hauek, bizikletan heldu direnak. Horiek ez dugu saltzen. Horiek ez dire, Cáceresekoak igual. Segurazki, Kadizetik errandakute heldu direnak. Kadizetik torri dire. Ala errandakute. Igual bizikleta saltzeko. Gainan daiena. Igual. Ja. Regalatzen dugu, horiek ez dugu saltzen, horiek regalatzen dugu. Erregeluteko. Nahi duen handako bat dugu. Hemen bai, eski, ukitu. Biaze poiete. Ikeragarrie, baina zer da hau? A ver. Unekin perfecto. Hau Paristik harrie benpin. Doike bai ez, nola jakin duzu? Useina badugu gehiago gauz Pariseti, badugu puntilla. Puntilla? Bira, ze poiete puntilla. Ikeragarrie. Gaur ratxan karrie, bira. Hemen patzeizu? Nola gaur ratxian? Gaur ratxian karri dakute. Bai? Ez erran inorei, Ez erran inorei, Senarra karri daku espres. Eta gu saltzen du, baino ez erran inorei. Sei dire hauek bueltaka hemen. Ja, bale. Nik ez du jakusi, ez du jaitu. Nik eskusi ez haitu, Kontatu ere, ez kontatu ere. Nik bakarrik errain dut generoa ikeragarri hona duzuela. Guk era espero du. Erosteko. Bai, erosteko. Ederki, jauni saltzen duzen eta bierrera gehiago bat duzu. Oida. Eta familia alimentatzen aldugun gau. Hoxe, importantia da hoie. Hoi importantiena, familia. Bueno, mi esker eta animo. Ai, bota. Orai bai. Hori gaten altzara lasai. Bai.
Aupa lekaroz, aupa lekaroz! Aupa lekaroz! Hemen heldu zatezuek biek ongi hartu ekartela. Bai. Nekatzen du? Pisket. Pisket bai? Beroarekin bai. Bai. Eta biek bakarrik zaute hemen atzean zeba da jende honitz? Bai, badaude aurkeio. Eta gaztiak eta zaharrak eta denak atzean daude? Bai. Edo bakarrik aurrek? Denak. Bueno, akaso aurren horga da, ez dakit? Ez. Denetatik. Denetatik zerena induzu, aurten horga? Sagardoa. Sagardoaren ingurukoa? Bai. Bai, sagardotegi bat dago hor? Bai. Badago sagardoa edateko? Pues, ez dakit. Ui, ez dakit, igual bai, igual ez, mango naute galdetzen badut? Igual bai. Ez badute dena edan. Oide. Ba, behiretu behar dut, bueno, kusten dut kirikoketakin ere ari direla, ez? Orduen igual oiniken ez dute egin ere, sagardoa. Ez dakit, igual badago, ba... Konbentzitu nauzu, panaiek ustera ber baden edo zer. Mil esker. A ver, hemen zagar tire kanorra ide, a ver. Alkatian alabak! Alkatian alabazate, oi, eta goitin zagarra botatzea baino ez altzen errexago eskaleretan goitigatia. Ja, eskaleak hautsi badeite. Hautsi daude? Hautsitu guaixo nahi gabe. Ara, nahi gabe, bakarren batek igual pisu sobera. Bai. Edo zaretuak igual pisu sobera. Zaretuak bai, erremarko dugu bai aitei. Beti larian patzen, bera bakarrik edan sagardo iten du. Bakarrik edaten du? Edan, fumetu eta mandatu. Oi, eta zuek lanean? Eta guri lanean, eta gara zingarrik ez dako maten bazkaltzeko. Ez doik, ez da posible. Ez da posible. Non da zura ite, non da alkate jauna? Alkate jauna! Ui, badu lana. Lana bada, zato. Zato, alkate jauna, zato. Hemen, zure alabak errandute, ez diuzula zingerrik ere maten. Lan egiteko eskatzen dizulet ez diuzula zingerrik ere maten. Ez dago diruik. Ez da diruik? Ez dago pestaik. Ez. Eta sagardo piletik igual alaba, ikonten lan iteko. Eske oine bautea marrurte. Ai, ja. Claro, oke bai, nahi bai. Sagarra jateko. Eskatzen, bai, dode janta jan lan guti bai. Ai, aztean tireka izen, sagarra oiti tireka. Badaki, aktura egon guzti, osea, nik ez dakit azter erran. Nago manejatzen alabak, herrikoak, ibelekoak, nik ez dakit zerrin ja. Orduan izerdie ikeragarri, Izerdie bai, gainera animeleko biduzki bat dago gaur, osea. Izerdie bai, eta sagardoa? Bueno, hobetzeko oino. Bagazti ongi baino, bueno. Horre gara, probak iten dugu herrikoak. Hortxe badugu. Gusten dut lanean nahi direla. Bai, bueno, kek lana. Lana nagolaik ni. Bale. Bertzenaz. Zuk ez duzuleik behiretzen ez dute iten? Amigo, bai. Olako dire? Bai. Baina denak ez direlakoak izein? Guti bat dire honak, Orduen, bueno. Ja. Baina, karo, herrikoak. Ja. Herrikoak azkenean, zaune, lagunez lagun. Ja, bueno, aizu. Baina, bueno, zin bar da. Bai, deus animo, eta aberra hau dena manejatzea lortzen duzun, ez dakit bada, hemen jendean dana bat, Einen dugu, urtero gaude problema igualekin, baina, bueno, atrako dugu, bai. Urte hau nitz gaten duzu alkate bezala? Ne hau ja amargarna. Amargarna, orduen aizeinen duzu. Aize oina, nekatu, Ja, releboa eskatu barko duzu, bertzen horbait sartzeko igual. Releboa ez du fundamentuek batre. Ez, alkatetzan diot, alkatetzan. Bai, igualde. Edo alkate izaten ongi bizitzen da bat. Ez da ongi bizi, da erantzukizun handie, lan hauniz manejatzea jende azkenean, pues... Eta keja haunitz zaitu behar igual ez? Keja haunitz eta soluzion guti. Ameka kejatu denak nire bile, pues karo, zaila da. Ba, beharrik baduten alkate langile bat. Bai, beharri badagoela bertzenaz. Ez dakite pasteko zen errunekin, Bueno, ba, mil esker gurekin egoteagatik eta animo herri gobernatzen. Mil esker, ongi pasatzuk ere bai. Bai, aio!
Hemen dago elbetear bat bakarrik. Elbetear bat bakarrik utzi datzute. Bai. Zein da zure izena? Libe. Eta Libe, ez duzu lagun gehiago karri unatzurekin tortzeko? Ez. Eta aspertu etzara egiten bakarrik? Ez. Kasu mugitu behar du, bertzela igual tratoriak arpatuko daku. Hola ibiltzen zara, kibelat behire, aitzinet behire. Bai. Eta erresa da arpatzea neurrie? Bueno, bai. Zaila, igual batzutan tratoria sobera fite. Bai ez? Edo aitzinekoak sobera urrun. Bai. Bueno, baina ederkiten duzu, Ez da lehenbiziko aldien aski hau eramaten duzune. Ez? Hau nitzetan ganduzu? Bueno. Bai. Bueno, eta nekagarri da edo polite da, hemen gatia? Polite. Bai. Gustatzen zaizu? Bai. Bona izu, joan behar naiz kustera ber... Elbetearrak non diren eta zehai diren tratoriak guarpatu baino lehen. Vale. Bueno, ongi pastu, Vale. Aio. Jo. A ver. Bada urria! Aigara biletzen, uste dugu hemen badela. Hemen? Bilatuko dugu hemen. Kasu. Primizia, bada urria! Badao ez da, arpatu duzue? Ez dugu arpatu. Hemen ez? Esperantzetan gaude, aritzakunen izanen dela, pagazti ziloan ekitzera. Aritzakunera! Guazen aritzakunera! Portu kaskoa! Hola! Kaskoa! A ber, non da urria! Hemen! Ez dakit baden urrek, baino nik kasko badut por si acaso. Bai, saiatu dire hor, baino ez omen zen. Eta aritzakunen bai, ez dakit horrena den kaskoa. Kaskoa! Batu kaskoa! Ai, dinamita! ¡Margarita! ¡Enano! Ez da hurrek eta gaina ez daute baten gozaltzera. Goziakin lan naite! Goziakin lania. Bere! Oi! Batuar gara huelgan, y explotadoria. Ingreba. Imardu greba. Ez duzu urria arpatuta sakelean sartu. Gu legala gaito. Ai, kasu nagusiek, kasu nagusiekin. Erten dako badugule, osaiten dugule lan gutita. Lortu ardo. Bai, eta nor duzen nagusi, Bi hoiek dire. Hoiek dire? Beti dire, urria eta. Beti rotzen dugu guti beraien dako. Ja, bueno, galdingo dieta ber. Botu ardu dinamita beraien dako igual. Baina, ni gantagero, Ni gantagero, abisetu, Barkatu, urrea badago, urrea.
Ez dugu nahikoik, behar dugu gehiago. Behar duzu gehiago? Baina alferrutxek dire. Eta hauek zer dituen langileak dira hauek? Gure langileak dire, Ja. bai. Eta- Dire gure langileak eta ez dugu gure nahikoik. Baina arras langileak igual ez dire? Alferrutxek. Ja. Bagazi dena kontrolatzera. Bai, bueno, ongi gan kontu, Ez zaila deus eskapatu, Esker mila honetz. Bueno, eta sakelako ongi bete, Garrantzitsue data. Hoi da garrantzitsuena. Bai, super garrantzitsue. Super garrantzitsu. Oi, kontuz, hemen zerbait gertatu da, ez dakit, a ber. Eta hemen Hirueliz Ondar, egunon, zer moduz? Ongi. Ongi? Etxaten nekatu neraino kartelak hartzen? Ez? Bai? Bai, hainbertzen denboraz karri zein duzuzu, baietz. Ez? Eta ziten duzu txandaka? Bai, txandaka. Bueno, orden ongi hola, Oiniken gelditzen zaize zati bat, Bai. Bai, eta denen artean txandaka inbar duzue? Bai. Bai. Lehenbiziko aldia da gaten duzuena kartela? Ganden urtean hilaietanik eraman ginen pixket, baina Kaitarine ja urte handi. Nik eraman du ja urte batzuz. Zuk orden erakusten diezu beraiei, guazen mugitzen, erakusten diezu beraiei nola in behar den. Nekatzen direla izein behar den, gelditzen zatelaik utzi behar den lurrian edo ez, bai ez? Más o menos. Igual zuzertzara hundiena igual, edo ez? Adinekoak zate? Naiz ni. Oso zara hundiena? Baina denbora gehiena zu? Gara klase berdinekoak baino ni naiz zarrena. Zu zara zarrena, bale. Bueno, egun batzuk orden ez da kasi diferentzi. Emeretzi. Bueno, orden ez da kasi diferentzi, orden kasi egun berdinekoa zate. Bai. Bueno, eta hemen zuen, adinei buruz ari gara, ja kartelera mandu zuen, eta hor atzean dago norga hortan, ze ikusiko dugu orai hurbiltzen naizelaik? Pues daude Malen, baino Karroza. Karroza. Karrozan, bai, ze ikusiko dugu, ze jende bada, edo ze aidire egiten, edo zeri buruzkoa da? Aidire egiten, Arrieta, aidire egiten... Sue bezala... Arriekin sue? Arrie. Aidire lantzen arrie? Bai. Eta arriskutsue da, ni horrat hurbiltzea? Ez. Horren hurbiltzen manaiz ez zaite ospastuko? Ez. Igual lanian patuko naute? Igual. Edo ez? Zeuzuek ze uste duzu, patuko nautela lanian edo ez? Bai. Bai? Bai, pues ez dakit orduan igual hurbilduko naizen, Igual pasatuko naizola disimulatzen bezala, ez? Eta espanaute lanian patzen orden geldituko naiz kustera? Bai? Bale, hoi ingo dut. Eta zuek ongi pastu ez nekatu sobera, nekarga hartzen duela denborak aitzinetik nala, Bueno, ongi pastu. Aio irukote! Bueno, guazen Elizondarrak zei diren kustera. Egunon gaztiak, aizate lanean? Aigara, baina ez dakik usko dugun etxea zutik ere, hilko gara etxea zutik. Bueno, aizate edo aidire? Aigara. Zuek ere bai lanean? Bai. Da hok deskansatzute tarteka eta huk ez du ez da deskantzuko tarte. Ez duzu tarteik deskansatzeko? Etxeko Andreok ez dute deskantzuko tarte. Ez ote diren lotxagabiak hauek? Hola. Eta ze, bueno, zei dire, zei zate... Juke, baino... Hemen, Ze modu dire hauek? Torrizaiko azta eta asta kargatzera eta gainu kisure dena. Bale, kisure, eta Indarraite kisure etxea goratzeko.
Claro, eta orain berriz ere kargatu baize? Bai, torri zaiko astata kargatzeko. Bale, bueno, pues utziko datzut hemen lanean, ez datzuet denbora ikendiko, bertzela etxea ez duzu sekulen inen. Ez du hilko gara eta ez du kusko etxazuti. Bai, doike, inen duzu, Inen duzu doike, Ez dakit, nausek adina badute eta ez dakit ikusko duten etxazuti. Bai, nausek adineko atuzu orduen. Bai. Hemen dire nausiek? Angi belean. Angi dire! Baina, zeitu barra dugu lanean. Ai, bale, bueno. Ba, animo, zin lan sobera, Hemen ere lan talan izate, ze izate hemen iten? Kisulabetik atra berria eta imarko dugu etxean nola baitere xuriz pintetu. Kisu egin behar, derrigorrez? Imarra da. Gero badirean aberatxo batzuk Maixabel eta horti daude, ez dute hostik iten inoiz. Zuek lanian eta berek deu? Aberatxeko la kopia eta zigarro artean eta gero hemen lantala. Zuek lantala. Gai orduz, ez baitugu deskantzik ere. Baina egunen bat izin duzu deskansatzeko? Ez dugu. Batre? Ez dugu batre, etxea oititu arte, hemen elkiko gara. Ai ama, horren nausiek non duzu, Handien hausiak, Mire, hortu ze, Maixabel eta Jose, kopa eta zigarro artean. Maixabel eta Jose, bale, gaineiz ni erratera egun bet libre emateko zuai, bale? Errantzazu, biarra dugule bai. Bale, merezi dugu gainera. Bai, animo lanakin, Hemen aserre balima zaudete, ez duzu deusingo, ez duzu aurreratuko, eta nausia zertiko da. Dena geldik, aintzineko gehiago dena geldik, edaten erretzen, eta ezin guri arat, etzaiko egatzen kiso horren ezin dugu inetxea, eta hor daude nausek aserre. Denak aserre? Bai, denak gaude aserre. Hau salsa. Baina, hauk lanian nahi direla errandute? Bai, baina itxure. Egunean, atxean, atxaldean, eta beti lanian beti miserien. Eldu direnean nahi jauziek, itxure egiten, itxure egiten. Mandira, ui. Ez dute lanik iten? Ez, Arras mantxo. Bai, eta gaina ditute kizuguti, haidire iten pareta makurre, dena gaizkita. Pagatu eta ben jatako. Eta etxea ez da itzinet gaten? Gangen guztera etxea, bira nola dagoen? Non duzu etxea? Angi belean dago etxea. Angi belean? Zazi, bira ze makurre dagoen pena. Bale, pues guazen komprobatzera, guazen. A ber, hemen erran naute etxea makurre egiten nahi direla, zer da? Arras makurre. Ez duzu guztien hemen dibehitzen da eta etxea ez da jesu zenean. Ja, bueno, baina badago olako monumentu bat famatu indena makurre egiteagatik, orduan igual hau ere ala egiten da. Ez dut uste, guk ez dugune monumentu, egune dugu etxea. Etxea bizitzeko? Bai, gure etxe bizitzen dugu zuzena eta ongin. Eta elegantia. Hombre, bertxaz, ez du balio, bertzenaz, guai, gara diruet hemen pagatzen. Ostia, gure balio du, gure atratzea hau dena haintxine balio dako gure. Eta ostia, beharko dugu salto. Eta hau beha, beire, hau ez da lanian nahi, Ja, hau beha, kabezia! A ber, orain nausiek ez dakulea hitzen, ongi pagatzen du? Ez du pagatzen ez. Hauek ere daude hemen lan-talan eta ez du deus pagatzen, deus! Eskatu eta oiuin bai, baina pagatute batre. Deus, batre, deus! Oi, ba zerbait egin barko duzu, Bai. Bire nola ibiltzen diren, bire ikusi.
Bai, gaixo, lanik nahi eta ez uzten. Hoi da ez uzten, prisaka, bakarri prisaka. Dena prise. Dena prise. Baina pagatzen du zerbait ere? Guti, eskas. Ja. Miseria bat. Igual bere gustotan ningo du gastatu gehiago. Bai. Galdin barri eta hauei ere, Galdin Isabelei, bidezte bolsua. Nola bai, errandat. Bidezte bolsua. Baina gero hauei pagatu ez, hauei pagatu ez. Ja, erran barriot. A ber, Isabel, erraten dute? Zer deute, a ber. Guti pagatzen duzuela. Gezurre. Zuk uste dizu bolso honekin pagatu behar dutela nik guti jende? Ja, baina gastatu omen duzu, ala erran dute, gastatu omen duzu, zatut erran bar norke, gastatu omen duzu bolsuan, eta berendako omen zen. Hoi ez da gezurrerez. Baina, nik pagatu diet. Gero ja bakotxo. Gauze da zuk pagatu diezula. Ni pagatu diet auserki. Baina haidire egiten kisu guti, haidire egiten astuakin ez dakit zer. Ja, eta etxean makurre, dena... Bia pareta, ze pareta. Makurre omen dago, Pareta dago. Ez dago makurre? Berak erten du ongi dagoela, Ja, baina etxea da neria. Ja. Eta guztetu arrazain neri, ez berai. Orden dago makurre. Hortan ere arrazoin duzu. Baietz, ja. Horre ezin datzut kontraria eraman. Baina nik lanian kusten dut, nik eta borondatia ere badute. Bai, ere bai. Baina ite dute oiu haunitz, kontestatzen dute haunitz. Direa sobra kontestanak, oi gehien bat. Bai, de lanian, bai, gaizki eta gaina kontestatzen. Ja, igual, errain diegu lan gehiago iteko? Bai, erraiz horrez. Bai. Ui. Igual, gaten gara hemendik, ze azkenean bronka guretako izan behar da. Bueno, onaino Baztandarren Biltzarraren goizak eman duena, desfilea oraindik martxan dago, badago zer ikusi eta eguna luzea izango da. Gozatu! Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri Hotel Baztanera. Bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948-500-50 telefonora. Arizkungo Ordoki poligonoan Baztandarra Kooperatiba, gasolindegi zerbitzua A eta B gasoila. Nekazal produktuak erosteko denda. Burdindegia lanerako arropa zein oinetakoak. Herramientak, konserbak, ardoa, gasna. Animaliendako botikak. Baztandarra Kooperatiba zure zerbitzura. Elekberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elekberri.